Ongizatea zarituko garelako 15ean behin, Saioa Garmendia aditua lagun hartuta ekine. Alaxe da, izan ere, duela 2 aste gurera gonbidatu genuen Saioa Garmendia, eta ohartu ginen gai honi buruzko galdera eta zalantza haunitz ditugula, eta saioa erantzunak emateko bide lagun aparta zela. Beraz, horixe, hemendik aintzinera, 15ean behin gurean izanen da, eta gaurkoan ere, alaxe dugu Saioa Garmendia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz Saioa? Oso ondo, oso pozik, ez? Bandala 15 egun hortxe elkarrizketa egin genuen, eta hain beste bide berri honekin, eta, ikasteko, ez? Zuekin, eta pozik. Horixe lehenengo kontua, Saioa, eskerrak ematea gure proposamena onartu, eta 15ean behin gurera bisita egiteko gonbitari baiezkoa emateagatik, baina ez dugu denbora gehiago galduko honetan, da guk mamira jo behar dugu, ez da ekine? Alaxe da, izan ere sarreran genion, ez? Zalantzak ezka eta kontu ugari ditugula gai honen inguruan, eta behar bada horixe izan daiteke abia puntua saioa, ongizateaz ari garenean, zertaz ari garen definitzetik hasiko gara, alegia, ongizatea diogunean, ongizate emozionalaz ari gara, nola definituko zenukezuk saioa? Nik esango nuke ongizate emozionala, ondo dute zaik galdera honekin hastea, askotan entzun dugu, ez? Gero eta gehiago egin entzuten ongizate emozionala, baina gero benetan laki zer dan. Orduan, nik esango nuke dala, ondo sentitzea. Lasai egotea, ez? Harmoni batian, gure buruakin ondo sentitzea, ingurun ditugun pertsonekin eroso sentitzea, gustoa egotea, gure emozioak menperatzeko gai izatea, konturatzea, hor daudela, sentitzea, kudeatzeko gai izatea, eta baita ere gure egunerokotasunean gertatzeien arazoiei aurre izateko gai izatea. Nik esango nuke pixkat guztioi izango zala ongizate emozionala, ez? Baina hori potoloa da gero, Gauza asko dira, horrela esaten ari zinenaz bat, ez? Nik buruarekin bai egiten nion ere buruari noski, baina gero hartzen zara horren guztiaren atzean dagoen guztia, ez? Hola, ondo sentitzea, noski, eta harmonian, lasaitasunean norkeztu nahi hori, ez? Edo gure emozioak menderatzeko gai izan, eta eguneroko presioi aurre egin, tira, papel gainean oso ondo, baina gero hori dena lortzen, ez dago erronka makala, Saioa? Hori zailagoa da, ez? Baina, nik... Baina ondo dago argi izatean nora iritsi behar dugun, ez? Zein den helburua, zein den jomugua, ez? Hori esango genuke dela teoria, ez? Oso politia dana, baina hori lortzeko zein behar daun edo nola, nik esatetena da, konsientego bizitzen ikasi behar degula, bai? Nik kontuatzeko nire emozioetaz, ohartzeko nola nagoen, ondo sentitzeko, nik konsientego bizibiet, konturatu behar dut. Orduan, bizigean gizarte hontan, edo gure egunerokotasunean, hain azkar jutegea, ez gala kontuatzen, ez? Orduan, pausua handi bat, edo lehenengo pausua inbarko genukena izan beharko zen, konstientego bizi, bai? Lasaio kontuatzeko, nola gauden, ez? Eta ikusi gure emozioiek, eta zer sentitzen dugun, eta horrekin, kontuatu, ez? Poliki. Behar bada, ekin ez dakitzu batzatu zen, baina hobeto ezagutzen ditugunak kontrakoak dira, ez? Zantzu horiek, kontrakoaren zantzu horiek, ez? Ondo eza emozionala horren seinaleak zeintzuk diren, ez da? Edo jokabide diren, ez da? Alaxe da, eta ez dakit saioa zuk ere ala ikusten duzun, ea orokorrean gehiago ezagutzen ditugun ondo ez emozionalaren seinaleak. Nik esango nukeekin, igual ez ditugula ezagutzen, bai jokatze dugula igual seinale horiekin. Baina ez gara konstiente, horrek esan nahi dula ondo eza emozional bat dagoela atzian. Ez dakite esplikatzen nahi zen, esan nahi, ondo eza emozionala seinale batzukin guak, baina askotan ez gara konstiente ondo eza hori dagoela. Zein dira seinale horiek, bai? Hori da, ez gaudenian, segurazki identifikauta sentituko zeatela. Defentsiba egoeran gaudenian. Zan nahi du, beste ekintzak, ez, hartekigunean, eraso zuzen bat bezala, ez?
Eta azkenian hori da, gure burua babesteko herramienta bat, bai? Baina zein ez da egon defensiba egoeran? Guztet danak egon gehala, ez? Momentu puntual batian. Edo oso kritikoa gehan ian, ez? Generalian oso kritikoak izate geha. Batez ere, gukititxun gauzekin, ez? Zer ranka sartze baldin badegu, ez badegu ondo egiten, asko matxakatze geha. Gupidari gabe, egurra, gure buruari. Oixe, eta epaitze dugu, besten portarak, eta batez ere guriak oso gogorki epaitzeitugu, ez? Orduan, oire, beste seinale bada, ez? Adibidez, gaudenian ere, beste seinale bat, eta oso identifikatzeko errexea da, nekatuta gaudenian, o interesik gabe, nik esateiet, talertan etortzean pertsona esateiet, inoiz eta ez sentitu, igual jeikiun batian, eta ez? Testakitzu zerrakazun. Ez? Igual zure gure esateiozu, baina, zakate, ez? Bai, zaizu ezer berezirik gertatu, baina ez duzu zertarako ere gogorik edo bizipozik edo ez dakitanik, ez? Eta zure burua izate jotzu, baina, eta itzu zer gertatu txarra, eta zati zaudela, gaudelako ez gaudela ondo, bai? Falta, tristura batzutan, zuketan energi gabe, apatia, ez? Oida, zeo zer hor barrun, ez da hola ondo, ez? Ja, seinalia. Eta geho, beste handetzak ere oso, seinale bai oso nabarmena da, gaudenian, ez da gaunian gogoa, aldaketa egiteko. Osa, gaudenian hor, nahi dugu egon, gure erosotasun ere mortan, da igual ez gaude, ni beti esatet, erosotasun ere mortan, guztu aldin bat zaude, ondo, ez? Hortxe gehatu, baina askotan, ez gaude gure erosotasun ere muan, baina horrek ez du esan nahi ondo gauden ikan. Ez? Orduan, aldaketa egitea kostatu zaigu pila bat. Baina nik, beti esatet, aldaketak, bizitza aldaketak dira. Ez? Guan dela 20 urte eta orain ezkera berdinak. Ez? Eta beldur gehiena horretxek emategu, ez? Aldaketa horiek. Eta berez, hori da egokia ere, ez? Aldaketak egotia. Eta, bizitzaren, bizitza hola da, ez? Aldaketez betia dago. Orduan diko esan nuke, seinale horiek, danak izan ditugula, ez? Edo denak batera. Hori da, edo dana batera, ez? Eta orduan, ez bezer gertatzen. Kontuatzea baldin bagea, garrantzitsuna da kontuatzea, bai? Ni kontuatzea baldin ba naiz, lan bat itia daukat horren aurrean, baina, klar, ez baldin ba naiz kontuatzen, zatik anguaz, oso inkonstienteki eta korrika eta presaka bizigea, orduan bai, hor da hola, gero ja beste, kalte batzuk ekarri ditazkela, bai? Baina kontuatzea baldin bagea da, jazta, lanketa bat egin eta aurrea, zer gertatzen. Saio, alen, kontzientzia hartzea, ez, aipatzen zenuen pixkat, eta galdetu nahi genizun ere, hortik kanpo, ez, guk geronek egin ditzakegun edo eman ditzakegun pausoi ez gain, ze tresna edo ze baliabideak ditugun ongizate hori eskuratzeko. Ja, kontzientzia hartzeaz haratago, zeri heldu diezaiokegu ongizate hori eskuratzeko? Lehenik eta ben, bizi behar du pixkat gehiago hemen. Esan nahi dut, beti ez lakiela ora entzun dugu askotan, ez? Eta zatez joke tipiko. Baina egia da, bizile asko ze egin nuen, bai? Eta zer egingo deten pentsatzen. Orduan, horrek ez dizu usten, oain momentun, zauden bezala kontuatzea. Hortarako, esaten duna, piloto automatikoe pixkat apein behar dugu hortikan. Zaila den hori, eguneroko inertzian, Hori da, klaro, azte gehaia dinamika batian, errutina batian guaz, inertzia hortan sartzea eta kontuatu gabe, hor jutegea, ez? Nola gehatu gaitezke eta hemen jarri, adibidez, arnasketa kontzientea erabiliz, arnasketa eramintat jartzizuna hemen, bai? Eta kontziente iteizuna, ez? Horrekin ze lortze dugu, bai? Ni kontziente gobitzen ez, bakit denbora guztia kontziente bizitzearen garrantzia idezela aipatzen, baina hala da, ni kontuatze baldin manaiz, nire gehatze baldin manaiz pixkat, hor nire emozioak ere zeintzu dian, nola nagon, identifikatu ditet, ez? Hortarako ere, momentu hartu behitu netzako. Nik korrik eta presaka baldin manago egun guztin, ez da hartzen tarterik netzako, eta kontuatuko, ez? Ez nola zauden, ez sentitzezun, ez orduan momentuak hartu ditugu gutzako. Gutzako, baiteko
gehatu, gauzak egiteko gustatzen zaizkigunak, bueno, gutzako, bai? Bestiare, momentu hartu, estresa, energioi askatzeko hori, egiten dugu, kirola adibidez, gustatzen bat zaigu, korrika egitea, bai? Horrek eguna da, bueno, tentsillo hori, estres maila hori, askatu, aizialdia, hartu, gozatu, lagunekin, gutzako hartu behar duen bezala momentuak, baita ere, batxeron jendiakin eoteko, ez? Bai, ze askotan, ondo ez zaudenean, seinaletako bat ere hori izaten da, ez duzu gogorik besteekin elkartzeko, eta bakartu zoaz, oartkabean, askotan ez modu konstiente batean, baina alden duzoaz, bakartu zoaz, eta uzten duzu pixka bat alde batera sozializazio hori, ez? Hori da, eta poliki ze gertatzen da, gero eta bakardabe gehiago horregon, eta gutxillo batera, azkenean gero eta gehiago baztertzea, bai? Eta momentu horietan ez da gorra izan, eta igual gehiago kostatu ateatzea, behar deguna da ateatzea, ez? Gure markatu, gure lagunekin, aizialdioi gehioen, bai? Hori da, behar deuna. Eta beste gozat oso garrantzitsua dana, da laguntza eskatzea, laguntza behar deunian. Hori ere asko kostatzen zaigu, ez? Gaude, laguntza eskatzeko, gure laguntza eskatzei gutenian, beti gaude prest, eta gea lehenengoak laguntza dio nahi, eskatzei gu nahi, baina guk eskatzea hori asko kostatzen zaigu, ez? Eta hori inin behar deu. Zatikan, laguntza momentu puntual batian denak behar deu. Ez zer gertatzen, ez? Laguntza hori eskatzeare, garrantzitsua da. Nik igual ez dakat indarra, nire kabuz aurrea aiteko, baina laguntzarekin, bai naiz gai aurrea aiteko, ez? Orduan, netzako hori da garrantzitsuena, ez? Eta uste duzu gaur egun, ez dakit gure gizartean ematen diogula, behar duen garrantzia ematen zaiola, ongizate emozional hori, ze zuretzat pentsatzen dut oso garrantzitsua dela. Bai, netzako dana da. Ezke azkenian, ikuzatezena, ongizate emozionala guk ondo behar deu. Azkenian ez da bakarrik. Gizarte honek, materio garantzia ondila, fizikoari. Eta ala daukare bai, ez? Baina baita ere ongizate emozionala, baita ere nola sentitzean. Azkenian nik esatetena da, zun mai batian lau zea baldin badaude, maiak ditu lau hanka, ez? Zuk bat dantza baldin bakazu, eta ez baldin badu ondo, beste hiruek ezin dute ondo heldu, Dana oreka bat izan behar du. Eta azkenian, etzakoen beste garrantzi ematen, ez digutelako erakutsi hainbeste. Bai? Baina nik, eta bat ez ere mentalki, nik ondo behar dut. Bai? Dana konjuntua da. Denian ondo behar dut, nik ondo funtzionatzeko. Orduan, ikasi behar dut, gure eskure bai asko da. Gure esku esan dut, erakuste bai gute, nik nire onura lortzeko aukera ondila dakat. Nire esku asko da olako. Baina ez digute erakutsi agian, ez? Eta gero bai, gustatuko litzaidake argitzea, zatik nahi bai da hola beti, ematen du ongizate emozionala jute baldin bazea, nire kasunez, tailerreta, ematen gaizki onbiezula, eta ez da hori. Ongizate emozionala oso garrantzitsua da, ondo egon behar deu, oreka baten barrun egon behar deu, bai? Eta ongizate fizikoai olako garantzia emate joan bezala, ongizate emozionala, ongizate mentala ere, garantzia ondila narratzako, ez? Azkenean, denen oreka hori behar deulako, ez? Gu ondo egoteko. Eta guri erakuste bai gute, oreka hori nola lortu, lortuko deu, gu danak ondo egotia, ez? Akaso hori da saioa egiten dugun akats nagusietako bat, ez? Ze garrantzitsua den ongizate emozionala, hortazo hartzen garela, benetan gaizki gaudenean. Hori da egiten dugun akats ohikoetako bat? Bai, bueno, azkenean, ez da akatsa, azkenean, ez oso inkonstienteki funtzionatze deu. Rutina batian gaude, egeikitzea eta guaz, korrika eta presek alde batetik bestea, eta askotan kontuatzeako gaizki zaude. Ja, zu ohartzezean nian, ja oso, igual, desente gaizki zaude, bai? Eta ordu non esatezu, ostra,
bai? Oin kontan ja bai puskatu naizela, ez? Orduan, hoi da, inbiar deuna horrea ez iritsi. Osa, lehenago, bani zaindu, bai? Nire ongizak emozionala, mentala, fisikua, bai? Azkenian, niko irena zaindu inbiarret, prebentzio bezala, ez? Jarraitu behar ditut, bizitzeko modu bat, bai? Lasaiago, egia gauden gizartian horrea emate gula, ez? Baina, guk ere jarri behar dugu frenua pixkat, ez? Ez dakit nola esan. Eta ez iritsi, gaizki gaudenian, bai? Eta hor hor kontuatu itezean, gaizki zaude. Horreaino ez dugu iritsi bihar. Lehenago kontuatu behar dugu ez gaudela inondo, baina hortarako pixkak eaten behar dugu, damakin ritmo azkarra hau, ez? Hori da, ez, muturreraino iritxo horretik komeni, neurriak hartzea, horretarako, zuk aipatu dituzu, aipatu dizkiguzu, seinale batzuk, saioa, eta, adi egotea, ez dakit, gero, bada tema oso delikatu, ez? Noski, ideala izango litzake norbera hartzea, ez? Ze bidetatik doan, eta hor, galbaiari eman, eta neurriak hartzea, baina ez da beti ala izaten. Ez dakit, ongizate emozional hori lortzeko bidea norberak bere baitan bakarrik egin dezaken, edo kanpotik ere laguntza jaso dezaken, eta bestela ere, esan edut, inguruan somatzen baldin beste norbaitengan, ikusten badituzu seinale hauek ere, komeniote den ez derresatea, nola gerturatu, nola esan ze, oso tema delikatuak dira, ez da, Saiba? Bai, nego mentatzetena da, agian hasiera batian bakarrik egiteko, ez da igute erakutsi, zailo da. Eta nik ez baldin mando oso ondo, kosta ingo zait, ez? Ni bakarrik honei aurre egitea. Ikustu baldin dugu pertsona bat gertukoa, edo bankide bat, edo ez da hola ondo, bai? Nik ingo nioke, respeto guztiakin, igual aipatu, laguntza bat, ondo etorriko zitzaiola, laguntza bat, hortik ateatzeko, ez? Eta, tema delikaua dira, ez dakitzu beste pertsona horrek nola hartuko duen, ez? Agian esango dut zu, ez? Entzean hola esateko, ez? Baina, modu natural batian esatea, laguntza behar baldin badu, laguntza behar dula, ez zaite iskirutzen. Eta hasiera batian jarriko nukela, pertsona batekin lagundu ingo jona. Zer horrekin goiona da, momentu bajuietatik eskua eman, lagundu, eta gero hasi behar, ez? Erramintak eman, eta gero indar pixkat hartzen dikoan eginean, eta ikasten dikoan eginean, nola, baire ondo eza hori, eta identifikauta kanean zerk sortzen du ere, hori oso garrantzitsua dela, orduan poliki-poliki, gai izango da, aurre egiteko, eta gero gai izango da, berriro erortzeko. Zehartuko ditu erraminta batzuk, nun praktikan jartze baitu bere egunerokotasunean, ez da berriro olako egora batea iritsiko. Ozailagoa izango du behintzat. Azkenian da, nik nire taileretan jenia izatean, eta bizitzea bestera batea. Badakit gizarte batian bizigiala oso azkar dijuana, baino norbeak gure burua guzaindu behar deu. Eta nik hartu behitut, momentuak niretzako, momentuk nik fizikoki ondo nahi dut, elikai osasuntxua jan, kirola egin, mentalki ondo nahi detin, hau ere landu, ulertzen. Jendiak egiten du deportiain, eta hori egiten du. Gure ongizate emozionala lantzeko, behar du berdina, gelditu, arnasketa kontzientia erabili, meditazioa, yoga, ez dakit, beste... mila gauza daude iteko, ez? Eta nik, eta hoia, erakuste baldin baizu pertsona batek nola landu hori dana, bai? Horrekin, zuk ero aurrea itia dakazu. Baina, hasiera batian horrela baldin bat zaude, nik uste laguntza behar dezula hortik ateatzeko. Eta gero jazu, zeigi. Horretan laguntzen du besteak beste Saiba Garmendiak bere tailerretan, eta bere webgunean ere, baditu tresnak eskuragarri, hor meditazioa taipatu ditu, eta, tartetxo bat behar duenak, jo dezake
ara baita ere tresnauen bila, eta nola ez, entzun dezakezu Berrabidea baita ere ostegunero, 15ean behin, esango dugu ostegunetan, saioa Garmendiarekin egongo garelako, eta saiatuko garelako, ez da? Gai hauen inguruan, gomendiotxoak ematen saioa, mila esker gaur gurekin izategatik, 15 egun barru, berriz ere hemen izango gaituzu joka. Oso ondo, mila esker zuei. Mila esker saioa ongi izan. Berdin, agur.